estrategikoa ezarri genuen, bertan erronka guztien artean, zeon, herri solidario, aktibo, koordinatua eta integratzailea izatea, hori zen genuen erronka handiena, eta erronka horri jarraituta, babes soziala, justizia soziala eta kohesio soziala guretzako ezinbesteko lerro bat da, ezinbesteko erronka bat da, iruditzen zaigulako personen bizi kalitatea duintzen den neurrian, herri batek garatu dezakela etorkizunarako bide bat. Askotan esan izan dugu, ez dago garapen sozioekonomikorik, babes sozialik gabe eta justizia sozialik gabe. Eta zentzu horretan guretzako erronka importante bat izan da eta mantendu egin dugu denbora guzti horretan. Dicho esto, para nosotros es importante informar sobre las circunstancias, en estas circunstancias, sobre la evolución de alguna manera que este ayuntamiento ha tenido desde el año 2011 hasta el año 2017 y los retos principales que ha marcado. Y los retos, yo diría que en un contexto de absoluta crisis existían dos retos fundamentales. Uno era evitar la pobreza energética, creo que hoy en día tanto se escucha, y la otra, evitar los desahucios. Tanto desahucios que hemos podido ver a lo largo del Estado. Y eso, desde nuestro punto de vista, se ha visto reflejado en las ayudas de emergencia social. Las ayudas de emergencia social son esas ayudas que se destinan al pago de la factura energética, al pago de los alquileres, al pago de las hipotecas y al pago de las necesidades básicas. Cuando hablamos de necesidades básicas, puede ser que la persona haya que arreglarle la dentadura o que tiene el frigorífico que está estropeado y haya que ayudarle a arreglar el frigorífico o ese tipo de necesidades. En este sentido, teniendo esto en cuenta, en el 2011 este ayuntamiento destinaba a la ayuda de emergencia social 495.000 euros, de los cuales 425.000 eran financiados por el gobierno vasco. Hoy en día, en el año 2017, estimamos, para cerrar el ejercicio del año 2017, que el gasto sería de 1.066.000 euros y el gobierno vasco financia 458.000 euros. Es decir, podemos decir que mientras que el gobierno vasco desde el año 2011 hasta el año 2017 ha incrementado su gasto o su financiación en un 7,8%, el Ayuntamiento de Rentería lo ha hecho en un 115%. Creemos que ese es un dato importante, muy importante y que refleja de alguna manera cuál es el esfuerzo que estamos haciendo. Y eso tiene un hecho importante en el sentido de que el gobierno vasco hasta este año no ha cambiado el criterio y en función de eso también se han cambiado casi la mayoría de los ayuntamientos, pero hasta este año rápidamente el Ayuntamiento de Rentería ha sido el único ayuntamiento que ha mantenido las ayudas para hipotecas, para el pago de hipotecas más allá del año. Es decir, el gobierno vasco tenía un criterio de que el pago de las hipotecas, las ayudas para el pago de las hipotecas solo se hacía en el primer año, no en cambio en los años posteriores. Este ayuntamiento lo que ha hecho desde el año 2011 hasta la fecha es seguir en los años posteriores también haciendo ese tipo de pagos y eso creemos que es importante. Eta bestetik ere, pobreza energetikoari dagokionean, esatea aurten, gure udanak 170.000 euro jartzen dituela pobreza energetikorako. Eta hori guretzako importantea da, laguntzeko faktura energetikoak ordaintzen etxe bizitza desberdinetan. Eta hori guretzako ere importantea da. Esan genuen hasieratik, beharren arabera jarriko genuela dirua, askotan aurrekontuak onartu dira prebizio batekin, baina urtea itxira kantitate nahiko handiagoarekin, beharrak handiagoak izan direlako, eta inoiz ez dugu itxi kantitate horiek, edo bide hori edo laguntza horiek jasotzeko bidea. Beraz, pobreza energetikoa erronka bat zen, eusten diogu, desauzioak erronka bat dira, eusten diogu, eta gero hortikan aparte, gizateak egiten dituen hainbat gauza. Eta nahoreri pauso eman baino lehen, pixkat esplikatu dezan, 2017-ri begira, hau da guk orain arte egiten duguna,
Eta badakagu konbentzimendu oso importante bat, eta da laguntza hauek ez dira bakarrik persona horiei egiten zaien laguntza. Laguntza hauek dira baita ere gure gizartaren kohesio sozialerako balio duten laguntzak. Eta termino horietan kokatu behar dira. Hala, gizarte solidario bat eraikitzen dugun neurrian, gizarte bat eraikitzen dugun neurrian nun personak esklusio sozialean ez direnak egongo, edo egotea ekiditen dena, horrelako gizarte bat sortzen dugun neurrian, gizarte evoluzionatu bat, gizarte garatu bat sortzen ari gara. Beraz, ez da bakarrik persona hori egiten zaien laguntza, baizik eta da gure herriari egiten diogun aportazio handia. Eta nik uste modu kolektiboan ulertu den gauza bat dela. Eta esaten nuen, eta nagoreri poso eman baino denago, zalantzari gare honetan zoriondu behar ditugula gure departamentuko kide guztiak, zerbitzu sozialetako departamentuko langile guztiak, eta kasu honetan bereziki emakumeak. Eta zoretan eskertzea denbora guzti honetan egiten duten lan izugarri horregatik. Eta hori gaur daia, nagoreri. Nik aipatuko izkizuet pixka bat, 2018ra begira, aurrekontuan ze neurri, hainbat zazpi neurri zehazki proposatu dituguna, eta aurrekontua onartuta dagona, honi aurre egiten jarraitzeko. Orduan, alde batetik, eukiko genituzke larrialdietarako diru laguntzak, hemen sartzen dira bi laguntza mota bata esak dianak, Junenek pixka bat aipatu ditu, eta gero beste aldetik daude larrialdi zehatzetarako laguntzak ere. Hoi esaten zuna frigorifikoa berritu behar dute edo laguntza puntualak dienak. Eta horretarako aurten 1.176.000 euroko partida bat daukagu. Mantentzen ari gara ere joan den urtekoa. Etxezetzeko zerbitzua ere oso zerbitzu garrantzitsua da, baina akizute jagiaz luzatu genuela ere hainbat kasuetan arratsaldeetara. Eta horretarako daukagun partida, horrekusita daukagun partida, 1.235.000 eurokoa izango da. Bestalde daukagu ere, udal erresidentzia, helduen udal erresidentzia, eta aurten horretara emango dugun dirua izango da, 1.119.800 eurokoa. Honetaz gain, gaztelutxo mantentzeko ere, bakizute, garai batean gaztelutxo 10 hilabetez irikitzen zen, orain 11 hilabetez ja irikitzen dugu, gaztelutxo gehi aldi baterako etxe bizitza, horretarako destinatuko duguna, 532.000 euro, 510 euro, markatu, 532.000. Gazteen ekintzetarako ere, gizarte zerbitzua ez da biztanlegoari eskaintzen zaion laguntza bakarra, eta Julenek esan duen bezala kohesiorako ere beste bat gauzak beharrezkoak dira. Gazteen ekintzetarako 525.000 euro, lan enplegura 500.000 euro, eta azkenik, baina ez horregatik garrantzi gutxiako daukana, badakizute errenterian 8 jubilatu elkarte ditugu, beren autonomia pixka bat sustatzearen ere, diru laguntzak batzuk dauzkate beren ekintzak eta aurrera atera izateko, eta horretara 92.000 euro destinatuko ditugu ere aurten. Hauek izango litzateke pixka bat, aurten gure 7 neurri horiek tamakigun bide honetan jarraitzeko. Eta, nik Julenek aipatu du, baina ez nuke bukatu nahi esan gabe hau ez da lan individuala bat, noski udalaren eta gobernu taldearen konpromisoa garbi gelditzen dela gai honekiko, baina guzti hau ezingo litzatekeela posible izan gure langile, teknikari, izan behar dut oso harro nago nire taldeaz, gizarte zerbitzuetan egia esan amaia handiko langileak ditugula oso konprometitua gainera, berai eskerrak eman nahi dizkiet, eta gure atzetik, bilduren atzetik eta errenteriaren irabazi zain atzetik daukagun lan taldea ere, hau berez guztion meritua da.